Abestu, Jana, zuekin, no, Jana Maritorena, gende, egunon! Orain zentzule baten mezua izue, zaituztegu streamingen ikusten, Donostiatik ezan lago, ez da egongo ba, baina ez dugu martxan jarri behartzen orduan gure bideotransmisioa, eta orain ere jarraitzen gaituzue, transmisio guztietatik, gurekin da transmisioen erregea, irrati uinaren semea. Gartxotun zain letona, egunon! Izketan ari zaizuena Uiñigo Asensio bide gaur bigarren kafeak 629 garrena du, goizak 10 eta 45 minutu, iraiak 22, gu hemen 3, Laister 4 izateko asmoz, eta zuekin urrengo 2 orduetan, edo ordu eta laurdenean bat egiteko intentzioarekin. Musika gozoarekin abian egin nuen, baina musikak ere ies egin digu. Beraz, hau berreskuratzen dugu bitartean, maite duten tarteari helduko diogu. Eta ez dakit Jana Maritorena genbek bere maite duta behar bezala prestatu duen gaur. Ze lehen entzun dio zerbait maite dutekin horre erdi marmarka edo. Jana Maritorena, baduzu zure maite duta? Egia esan ez dut pentsa. Azten zen, txotzu dut ez bat manera iparitzeko. Bai, iru o lau. Bai? Bueno. Baina, ze esan ez dut, adina gutxi. Hortxe dago Jana, zuretzeko. Baina, kontatu maite duta, Eskerrak Gartxotek etxeko lanako beto egin dituen, Gartxot. Baduzu Jana. Bueno, batzai bat duet hemen zinemalean gaude. Zadituzu maite esasi zadituzu maite alioz gaur hemen jarri dizkibuten kasko amazing, Bueno. Tolosako lokalean mikrofonora horituta gaur sentitzen ez dakit abioi bati aurrera jarraitzeko izan, hamburguesa con queso bat eskatu patatakin. F bat pit stop bat egiteko prest. Bat egin, Fernando Alonso egin, bestek izan, baina esan, lehenengo maite duta kasko hauen komodidadea. Dana batean bezala. Baina, amentatuko nik zuzulari ematen dizkitatzen. Bai, ez, nik maite dut eta zinematiaren agira ere sormena pilpilean dagoen honetan. Asko maite dut udarako nola sekundat eskantzoen ostean, bidaiak izaten du ere lan berrien kaleratzen dira, nik musikan ari dago nahi ziren baina disko askoren etorrela sumatzen dena, eta ja hasi dira anemenka singleak eta lanaren aurreak ateratzen. Eta nik maite dut, beste jendeak egiten duen lan horrek norbera motibatzen duen. Askotan beste aldekoak izaten da, eta norbera depresioa edo konparazioetan erotzeko aurrera ematen dio. Baina nik aitortu gara eta bihotzu eta sinceridade ondinarekin. Beste jendearen lanan ikustea indartzen duela ere, pixkan nire gogoa eta iraia izaten da oso hilabete berezia. Jende hasten delako ja esaten, hemendik 2 hilabetera hau eta 3 hilabetera hau, eta ja hemenka ikusten dira ere lan berrien zera batzuk, eta niri sortzen ditu alako, ez dakite, pelikula bat ingo dut, edo beste disko bat, ulertzen dira zu, ez? Beste jendearen sorkuntzak norberaren ere ematen dion bultzada hori maite dut, baina kasko hauek gehiago,
Gauzat kontatuko hemen nola irratzian dena kontatzen dugun. Lagun bati favore bat egiteatik, topatu genituen kasko oso hauek oso prezio honean. Eta izan zan biak karma. Osan, hau karma da. Osan, lagun batei favore bat egiten hasi eta batean konturatu, hau da behar duguna. Gure laborat egitea ateratzerakoan, Durangora joan, Zurriolara, ez tegit, esaterako turra egiten dugunean hemen ere, ematen du beste espazio gutxiagon ere moldatzeko aukera, pixkat, dinamikoagoa da. Minago, eskuartean zerbait falta duanaren sentsazioarekin bezala, baina benetan, aske ere bai, Zein da zure maite dut, oian, Bueno, Gartxontenarekin lotuta, nik egia da zinemaldia beti asko maite izan dudala, eta bertan lanean aritzeare asko gustatzen zait, baina batez ere gustatzen zait, pelikulen aurkezpenaren aurretik egiten dudan lanketa, bertan irakurtzen hastea zuzendari batek nola egin duen, nondik sortu duen, eta nik uste dut baduela sormen horrekin ere lotura pixkat, bai bizten dula zugan ere interes bat, gogoa, jendeak nola sortu duen ikustea, nola iritsi den lekura, eta nik uste dut horrek ere zugan nola bait hazi txikitxo bat ere igual jartzen dula, eta zinemaldiaren ondoren beti ere beste postasun batekin edo beste modu batera, ideiak etortzen zaizkizula edo, eta maite dut horrek nigan sortzen duen hazi txikitxoa bada ere, hazitxo hori. Ondo, nire maite duta hoiana, da konturatzea beste behin ere, badudala olako, nola esango dizut, joera artean orokorrean izenburuekin maite mintzeko lanekin baino. Begira? Bai, adiez, askotan aipatu dut ez, nola zan, remiterik gabeko gutunak edo postalak. Postdatari gabeko... Postdatari gabeko gutunak edo postalak. Gutunak? Gutunak. Edo sortzaile beren fadoak abesten zituen gizona. Urte bete pasa... Ez? Bai. Eta hor, izenburuekin askotan kateatuta geratzen naiz, eta izenburu horrela ikusi nuen esaterako Balada triste de trompeta pelikula. Izenburu horrekin ikusi behar nuen. Eta horten bada pelikula bat gero akaso hitz egingo dugu, bakoitzak hola zinemaldian ikusteko gogoa duen filmen artean, filmen inguruan, eta da Dispararon al pianista. Ez dakit, badago horre izenburuan zerbait, gogoratuko duzu telesail bat, telebista saio bat, No disparen al pianista, izena zuen. Oso saio interesgarria zen, ikuste telebizioan espainolako bigarren kateak egiten zuela. Gogoan dutan, behin Ismael Serranok eta Natx raperoak. Natx eskratx zan o Natx? Natx eskratx zan eta gero eskratxa kendu zuen. Ez dakit, izenburu ere politagoa teukitzeko proiektuak igual. Eta Natx eta Ismael Serranoren improvisazio bat inoiz, ez dut oso garbiokiko ze puntutaraino hor egontzen, saio hasi aurreko elkar jolas sorkuntza horietako bat, baina hasi zien, bata bere kantautore, trovadore jokuetan, no disparen al pianista, eta Natx, no disparen al pianista, eta kriston goza erra intzuten. Eta beti okidet esaldi hori nerekin, ez batzutan, nik piano jotzen dut, horren norbaitek esaten duen zerbait gaizki dago, barkatu baina no disparen al pianista. Ez da bestan ere kulpa, naiz da batzutan izan. Da ikusi nunean, trobak egin zuela, Dispararon al pianista, behin gozia akabatu dute, pentsatu nuen, pelikula hori ikusi barret, eta sentsazio oso kuriosoa da, baina izenburuekin... Ni zure klubekoa nahi zein, baina uste badakizula, niretzako izenburuak izan abesti, liburu edo pelikuletan badaukate, ez dakit sintesi den, baina aipatzen ari zean mundu hori sintetizatzen duen esaldi bat edo kontzeptu bat, eta nire oso zalea naiz. Ez dakizu bezala izenburuaren gatik bakarrik zerbait ikusi edo entzuteko adina, baina iruditzen zait, izenburu edo titulazioaren mundu hori ere oso interesgarria dena, eta joku asko eta gauza asko sugeritzeko aukera ematen duela. In cages they bought. They think of me and my wandering, but I'm never what they thought. Eta gure gaurko gonbidatua etxiontako laguna ere bada, eta konfiantza horrekin berari ere eskatuko diogu, haren maite duta zein den. Imanol Legarda, egunon.
Egunon, Ongi etorri. eskerrik asko. Zina zure maite duta? Bueno, ja gaur berandu zehatzu izan zen, igual urtaro aldaketa, baina bai gartxotaek esan Atzo edo gaur, noiz da? Nik gaur Atzo? zal. Ez uste aurten gaur dala. Gaur da, ez? Bai. Uste nik gaur Zetzen hogeita bat, hogeita bidantza hortan, uste, bueno, izaten ari dela, nola bait. Ordan puntu Beraz, puntuan puntuan gaur, zaude, bai, bai. Zeniku da asko maite dut, baina bai maite dut bukatzean, bizkate gauza egitzea, eta nahiz eta hori, eguraldi hona danok maite dugu, baina bizkate eurian da, etxean gelditzeko jasota, eta erabili ez dituzun arropak berriz jantzeko, eta esan, ostras, guapon nengoen ni berotzenekin, aspaldi ez nola jartzen. Eta nire uste hori izan dela nire maite gaurkoa. Ze hona? Ni ere klub hortakoa, udara, aio, udazken, Ja sentsazio udazken horretan. pixkat, arren. Ba hortxe goizeko 11:00 lau minutu ditugun honetan, Jaun Andreok aurkeztuko dizuegu, gure gorko lehen gonbidatua, zetxontako laguna bada, baina entzule guztiak ez dauka Imanol ezagutu beharrik ez da, aurkeztuko dugu. For when I'm alone, I'll be better off than I was before. I've got this life, I'll be around to grow. Dena ez da alfombra gorri eta izar zinemaldian. Gizartearen zati handi batentzat ikusgaitz diren zenbait txoko erakusteko ere balio behar du pantaiak. Gauza askorekiko ez baia piztu eta eraikitzaileak diren mezu eta bultzadak plazaratzeko, ezta? Zinea bera bizitza eta pertsonen isla bada, anitza izan behar delako pantaiaren bi aldetan. Baina beste behin, gure Hollywood txikian bizi garenok, privilegiotik nahi eran begiratzen dugunok, ez gara gai askotan gure balkoitik ikusten ez diren eta itzalean ematen diren urrats askotaz jabetzeko edo ezagutzeko. Zinemaldia eta sos arrazakeria Gipuzkoaren arteko elkarlanaz ari naiz gaurkoan. Elkarlan honek kalteberatasun egoeran dauden pertsonak zinema aretoetara sartzen laguntzeko urratsak eman ditu azken bi urteotan eta aurten ere apustua tinkoa da. Sos arrazakeria garatzen dituen programetan parte hartzen duten pertsonen kultura bizitzarako eskubidea errazteko asmoarekin, berdintasunean oinarritutako gizarteratze prozesu bat ematea du xede. Eta nik gehiago ere kontatuko nuke, baina leheno esan duzun bezala, Imanol Legarda dugu gaur gurean, sos arrazakeriako kidea. Gainera, off-record enteratu naiz oporrak hartzekotan, Inigo. Bai, nire off-record enteratu naiz. Eta ziur berak gogoa handiz eta hobekiago kontatuko dizkigula. Udazkena heldu da eta Imanol badoa. Ziur berak asko zobeto kontatuko dizkigula ekimen honen nondik norakoak beratze, ja sarrera eman diozu, nik hemen egunon bat neukan, egunon berriz ere Imanol, eta ongi etorri bigarren kafera. Azteko saiatu naiz pixkate laburpen bat, txukun bat egiten, baina ez dakit zerbait aztu zaidan. Konta iguzu pixka bat ekimen honen prozesua, garrantzia eta ze pauso ematen ari zareten entzuleak ere ezagutu dezan proiektua. Bai, lehenik eta behin eskerrak gonbidapenagatik. Eta egia esan, zuk aipatu duzu, ezta? Zinemaldiak aukera emate du askotan beste errealitateak erakusteko, baina gero zeinek ikuste ditu errealitate horiek. Eta, ohikoa da Donostiako hiriari egiten zaion kritika zeinentzako diseinatuta dagoen, eta orduan horrelako zinemaldiak adibidez hortazo hartzea eta pentsatzea, pausak eman barko ditugu, danontzako zinemaldia izan dadin, eta ez bakarrikan elite batentzako. Horrelako egitasmoa ez da berria, eta adibidez langabezi egoeran dauen pertsonentzako sarrera kopuru bat doainik egoteko proiektua, eta horrelako beste batzuk ez dira orain dela 2 urteko gauza, baina orain dela pasan urtean gurekin jarri ziren harremanetan, eta hori nahi zutela ere bai horrelako kolaborazio bat egin zinemaldia guztiontzako izan dadin. Orduan, joan den urtean sarrera kopuru bat eskaini zizkiguten, hasiera baten bai, mentoretza proiektuetarako, baina batez ere izan zen kale egoeran egon diren gazteentzako referente heldurik ez dituztenak, eta oso esperientzia polita izan zen. Ni gaina justu aukera aukinun, leheno aizinaten izenburu eta gukun ginen Los Reyes del Mundo ikustera jakin gabe ez da zeriburuzkoa zen, ez ezer. Eta ikusta ezazu pelikula hori
kale egoeran dauden edo egon diren gazteekin, behaiek asko ketzuten oso ondo ulertzen gaztelera, ze kolombiarra zan. Bai, eta etzan erraza, Ez, baina oso unkituta zeuden, ze etzen hitzen beharrik, eta benetan oso gertuko sentitu zuten filmea, eta oso gonbidatuta eta harrera sentitu zuten hiriarekiko, osea, beraiekiko hirian. Orduan, aurten pizkatorri jarraipena emanez, berdina eskaini digote, eta guk erabaki dugu, beraiekin akordatu dugu izan harrera proiektuan zentratzea batez ere. Ze aurten nahi pizkatu horri bultzada ematen. Baliatuko dugu hau sarrera modura, ze salto egin behar dugu, naiz irratiaren estudio zentraletara, Egoi Belategi lankide antxe dugu, informazioari heldu eta segituan jarraitugu Imanol Legardarekin. Egoi Belategi, egunon? Egunon baita zu ere, goizeko puntuan, guazen boletin informatiboarekin. Esango dugu berriak datozkigula Iruñetik, Aldezarreko zenbait tabernari, San Fermin txikien baitan lokalen barruan jarduera kulturalak antolatzea debekatu baitie, Iruñeko udalak jaiak hasi baino 48 ordu lehenago jakinarazi zitzaien debekua. Iruñeko Aldezarreko jai batzordeak salatu duenez beraz, udalak debekatu egin du San Fermin txikietan, auzo horretako lokaletan kultur ekitaldiak egin alizatea. Iruñeko udalak aurtengo San Ferminetan herriko tabernari ezarritako tankera bereko debekua da honakoa, 60.000 euroko isunekin mehatxatu zuten ordukoan herriko taberna. Jai batzordeak salatu du zentzu honetan lokal hauetako askok dagoeneko hainbat jarduera kontratatu dituztela eta gainera aurreko urteetan normaltasunez garatu ahal izan zutela egitaraua. Debeko hauek gaineratu dutenez auzoaren bizitzarako garrantzitsuak diren espazio batzuk ekintzarik gabe gelditzea dakarte eta udal horrek berak urte osoan zehar auzokidei askoz ere eragozpen gehiago eragiten dizkieten jarduerak baimentzen eta sustatzen dituela salatzen dute. Jai batzordeak beraz, Iruñeko udalari eskatu dio programatutako jarduerak gauzatu ahal izateko premiazko irtenbide bat adostea. Zentzu honetan gogora ekarri dute Kristina Ibarrola alkateak berriki atzera egin behar izan duela hasiera batean iragarritako debekuan eta azkenean Aldezarrean komun eramangarriak jarriko dituela San Fermin txikietan. Era berean debekuaren aurrean auzoak larun batean Eguerdiko 12etan zehazki udaletxearen aurrean protesta egiteko asmoa duela esan dute aldarrikapen dantzaldi baten bitartez. Hori Iruñean, Bilbon eta Gasteizen berriz, gogora ekartzea Galder Barbado eta Aitor Zelaiaren espetxeratzearen aurka eta bi gazte arabarren askatasuna eskatzeko hainbat kateatze eta eserialdi egin dituztela gaur goizean Ernai Gazte antolakundeak deituta. Bilbon Espainiako ordezkari ordetzan egin dute protesta gazteek eta Gasteizen berriz ertzaintzaren egoitzan zehazki ez dugu onartzen lelopean deitu dituzte gazteak mobilizatzera. Azken ordukoa dugu Gasteizen 5 atxilotu egon direla, tutuekin lotuta ziren 2 eta babes adierazten ari ziren beste 3 gazte dira atxilotu dituztenak. Bilbon berriz 10 lagun identifikatu ditu ertzaintzak gaur goizeko ekintza horretan. 11:03 azken aipamentxo bat bizkorra nazioartera begira 2014an Aiotzinapan desagertutako 53 ikasleen senidek. Eta Landa eskolako ikaslek kanpaldia hasi baitute Mexiko DF-ko base militar baten aurrean, kasuari buruz sekretupean mantentzen duten informazio guztia publiko egin dezatela exigitzeko. Gogora ekarri behar dugu baita ere, Enrique Peña Nietoren gobernua eta segurtasun indarrak inplikatuta zeudela ebatzi zuela Mexikoko justiziak. Agur esan baino lehen informazio praktikoa ere aipatu behar beti bezala, esatea ez dugula aparteko goraberarik Euskal Errepide sarean, beraz onaino momentuz berriz ere bigarren kaferekin uzen zaituztegu gu eguerdiko 12etan bueltan izango gara informazioaren ariaren bigarren edizioan. Gero arte. Eskerrik asko Egoi Belategi, esan da bezala 11:03 eta gu bagoaz aurrera. Se van llevando la memoria, queda en la historia.
Bueno, Egoiek ere aipatu duen Iruñako notiziak kezkagarri horren arira, lotu nahi nuen ere, Imanolek aipatu duen gauza oso interesgarri bat, eta galdetu nahi nintzun Imanol, hor aipatu dezuleno emozioa, zinea, sorkuntza askotan badirudiela elitentzako bakarrik dela, ez? Hau da, gozatzeko aukera duen edo norbaitek erabakitzen badu, ala gozatu behar dela. Hor, zuk ustezu jendea konturatzen dela, ez? Pantaiari behiratzen dio, baino, jendea konturatzen da besten kaltera betasun egoeraz, eta jendea konturatzen da adibidez gaur hemen aurkezten ari zaren ez dakit, egitasmo horren garrantziaz, edo gure alfombra gorrian, zuk barrutik nola bizi izan dezu hori, maila pertsonalea? Nik esango nuke igual, pantaiak badaukala hor dualidade bat, alde batetikan bai gerturatzen dizkigula errealidade batzuk ezagutzeko, baino ere bai bestekotasun bat sortzen da, eta nik uste asko erraisago ikustegula ikusi ez nahi ditugun errealidadeak urruti baldin badaude, eta pantaila baten bitartez erraisago da empatizatu dezaket, baino ez dago ezer nire esku horrekiko, ari baldin manaiz ikusten, ez dakit, Guatemalan gertatu dan, ez dakit ze gertakari. Baina gero hori pentsatzea zure ondoan ere badaudela horrelakoak, edo bestelakoak, baino ere ikusi nahi ez dituzunak hori normalean gehiago kostatzea. Eta ez dut bakarrikan kanporutza esaten, ere bai autokritika eginez, Eta hor, aipatu dezu ere, gainera, ni, eta hemen gaur esan dugu, lelo zalea naiz, tituloak, hemen ere badaukazue izan harrera. Badu potentzia ere lelo edo izen horrek. Esaiguzu ere programa hori zeren baitan sortu zen edo leloa, eta nola txertatu duzuen zinemaldiarekin? Bai, leloa gero bilakatu zen proiektuaren izenburu. Guk sosarrazakerian aspaldi hasi ginen mentoretza soziala metodologia erabiltzen, batez ere umeekin, dala metodologia bat, azkenean aisialdiaz baliatzen dena, baztertze egoeran egoteko arriskoa daukaten kolektiboekin lanketak egiteko, akonpainamendu tekniko batekin, baina azkenean da norbait ezagutu eta astean behin elkar ikusi, ondo pasa, baina horrek gero, horren bitartez lantzen dira, abilezia desberdinak eta azkenean onura oso handiak ditu bi partentzako, voluntario bezala dagoen pertsonantzako, eta bai, hori, baztertze egoera arriskuan egoteko pertsona ere. Normalean umeekin egin izan dugu, 10-14 urte bitartekoan urretxindorra programan, izateala uni edo goi ikasketako ikasleek hartzute parte ikasturte batean zehar, eta astean behin malkartzea ume batekin, baina hain dela 5 urte, erabak izan da, azkenean metodologia oso ona da, eta estatu mailan oso gai desberdinekin erabiltzen da. Orduan, zehar errefuxiatuekin elkartearekin batera, erabak izan bai, hasieratean familiekin eta gero ere banakakoekin pertsona errefuxiatuekin erabiltzeko. Eta etekan izen ofizial izan mentoretza soziala pertsona errefuxiatuekin. Edo familia, edo zan izenburu kristoluzea. Eta hain dela 3 urteko kanpainan, voluntariak bilatzen eginela, hori, kanpainan izan harrera, azkenean zuere izan zaitezen, kanpotikan datorren norbaiti harrera ematen diona, eta horren beste errepikatzen laburtzeke, bakarkean izan harrera, eta zen guazen horrela ditzera proiektua, ez dakasentzurik, benetan hori bada proiektuaren nahiko laburpena. Bai, gainera, aipatu dezun izen luze eta normalean akronimo esaten da, no da? Akronimoa baina askoz puntxa handia daka. Eta izu, Imanol, pentsatu nahi dut, zuk barnetik bizi dezu, aipatzen ari askok igual pantaiaren beste aldetik ikusten ditugula realidade asko, suposatzen dut, arrotasun handia izan guzula bai maila pertsonalean, bai sosa arrazakariaren baitan egindako lan horren inguruan, baina eraikitzaile izate aldera, ze erronka ikusten dizkiozu hemen aipatzen ari eran ez dakit bazterra versus alfombra gorriak izartearen mailakatze honetan, helburu nagusia erronka handiena zer da? Halako gauza gehiago egitea, jendea ohartzea, bien elkarlan batzuk nola ikusten duzu etorkizuna? Ni beti baikorri izaten saiatzen naiz, baina... Ni ere bai, baina munduari begira kostatzen zait. Baikorreta kritikoa. Nik uste, nik nire buru hartzet oso baikorra izela, baina baita oso kritiko, eta batak ez du besteak entzen. Eta nintzako oso maila desberdinak daude, eta azkenean gure, baizoz, eta azkenean eragile desberdinak artean danok helburu berdinak izan da elkarrelana, oso ohikoa da. Eta beti ditugu, ez dakit, lan hildo oso desberdinak, eta
frente asko, bai, gehiegi batzuna, baina, bueno. Eta orduan nahi ez, izan harrerarekin lotuta, izan harrera leheno bakarrikan iten zan, zeharrekin geneukan akordioarekin, errefuxiatu estatusa zekaten pertsonekin. Eta askotan buruan daukagu, hitzek asko eraldatzen dute nola pentsatzea mundua, eta nola ikuste dugun. Orduan, askotan errefuxiatu hitzakin, badirudi legitimidade bat badagoela, baino migratzaile hitzak ez daukana. Eta jende askok, edo nik nekin oin dela, ez dakit, 6-7 urte, enun diferentzia oso ikusten, errefuxiatua dela estatus bat, azkenean, estatu batek ematizula nazioartzeko babesa, behar duzu, frogatuta dalako, egoera zehaz batean zaudela, baino ez da pertsona horren izaeraren parte da, egoera bat. Eta hori lortzera arte, migratzaia zara. Orduan, askotan egitegu alde hori, eta batzuentzako ondo hartze ditugun gauzak bestientzako ez, orduan nahi ez izan harreran, aurtengo urtean, aurreko urtean gertatukoari pixkat erantzun emanez, erabaki genuen ez zekala zentzurik. Sozen ez dugu alde hortan sinisten, edo ez dugu baztertze hori egiten, orduan, ahi ez aurten izan harreran, ere sartu dira pertsona migratzaileak ez dakatenak errefuxiatu estatua, eta zentzu hortan, eta batez ere legitimidade hortan sakonduko, hausnartuko nuken ipizka gehiago, askotan, nien naiz arrazista, hori oso erraza esaten, da danok ditu horrelako gauzak sartuta. Baina gero, benetan pentsatzea, danok daukagula migratzeko eskubidea, eta horrek zer esan eduen gero, bazu harrera herrialdean baldin bazaude, hortan hausnarketa sustatzeko badaukagu erronka handia. Ni galdetu nahiko nioke pixka bat, zenik proiektu hau ezagutu dut, asko gustatu zait, elkarrizketa eta oso interesgarra iritu zait, gaur zu hemen izatei, Manol, eta nik ezagutu dut izan harrera lagun bat aurten sartu delako mentoretza proiektu hortan, oraintxe hor dabil, uste gaur zeukala lehenengo itzordua, uste dut, ogerazpanago. Eta jakin nahiko nuke adibidez zer egin dezakegun guk proiektu horretan parte hartzeko, zer egin dezaken jendeak. Bagia esan, aurten atea genuen kanpainakin zala ez usteko adiskidetasuna edo, eukiogu kriston arrakazta jendeak benetan ulertu duela programa eta inoiz baino eskaera gehiago izan ditugu, baino gaur egun oindikan, norbaitek parte hartu nahi izan ezkero, oindikan aukera badago. Ze beti oso, urtero gertatzea norbait, lanatea zait Salamankan, eta baldimanoa, beste norbaitek hartu beharko luke erreleboa, edo bere bikotea zana, proiektu gabe geldituko da aurrengo urtera arte, orduan, edo nork interesa eukiko balu, oso arrazakeriarekin harremanetan jartzuko aukera beti zabalik, eta oso proiektu baina polita eta erresa, ez dizu eskatzen, jende asko nahi deiten ziatenen, baina nik ezin dut igual etxean sartu, ezin dut, eta hori ez da proiektuaren baitan, ze, ez bali maituzu zure oinarrizko beharrak asetuta, ezin duzu bestelakoak asetu, orduan, horrelako proiektu batean, edo horrelako gizarte esku hartze batean, ja dira pertsona batzuk oinarrizko beharrak asetuta dituzten, eta behar dutena da, euren ingurua ezagutu, batez ere lagunak egin dirudira txerekeri bat, baina eske migrazioarekin lotuta bakardadea dago egunerokoan. Orduan, pixkate, referente bat euki jakiteko, nun egin dezu erosketa, zinemaldia zer da, ez dakit, auzoko jaia zer dira, norrelako gauzetako, bertako norbait ezagutzeak ekartzen zizun onurak kristonak dira, eta hemengoarentzako astean behin, ondo pasa beste norbaitekin. Eta ez ezagunaztu, ez txalotuko hemen mikrofonotik sartuko dalako, baina nik ere hausnarketa txiki bezala, ez ezagunaztu, alako ekimen interesgarri eta eraikitzaia ez aparte, norbera ere egunerokotasunean izan daitekela, errealitatea pixkat begi zabalagoekin begiratzeko gai, eta gaur Imanolek aurkeztu digun proiektu honek ere lagundu dezala, pixkat gure balkoitik ikusten denaz haratago begiratzeko. Ni asetuta daukat, Imanolek eskaintzeko zeukan proiektuaren inguruko hemen galdera sorta, ez dakit inigo zu kuriosidade arekin gatu zen, baina eske... Nik badut kuriosidadea bere inguruan eta berak esango dugu pasapalabra denala ez den, baina, etorkizunak ere badakartza erronka berriak Imanolentzat eta ez dakit horren inguruan zara ikunta dizaguken, edo pasapalabra egin behar dugun Imanol. Ez dakit pasapalabra egingo duen ez, baina baina inuen bizka hildo hartu leheno gartzutek esan duenakin, nik esan detez, oinarrizko beharrak asetuta dituzunean, horrelako proiektu bate, kriston onurak ekartze ditula, baina eskorretarako oinarrizko beharrak asetu behar dira, eta esan dizunean ere erronkak edo zeintzuk diren
sentsibilizazioa eta superrondo dago eta beharrezkoa da. Baina honetzako, esanik egiten dudan lanean beti sentsibilizazioa da bide bat intzidentzia lortzeko. Claro. Jendea sentsibilizatu baldin badago, euren jarrerak desberdinak izango dira eta hori oso beharrezkoa da, baina gero eraldaketa sortuko delako, ez bakarrikan sentsibilizazioan geratu. Akzioaren Hori da, garrantzia bezala. Orduan, zentzu hortan, naiz eta izan harrerarekin ez erikusirik ez izan, gaur egun Donosti baten ere badagola jendeak kale egoeran bizi dena, baliabide batzuk badaudela oso ondo daudenak, baina ez dira nahikoa. Eta bai ala bai dirua behar da borondate politikoa, azkenen dela oinarrizko giza eskubideak bermatzeko, ez dela, ez dakit, batez ere horrelako hiri eredu batekin egin esaten elitista baten, horrek ematen duen irudia da abundantziana, baldin badago guazen danontzako egotera eraldatzea sortzea, ez? Bai, Bai, horrela ez da koma bat, etzaio falta aldarri horri, ea egunen batean ezagutzen dugun alfombra gorririk gabeko hiri bat, non ez dakit, balkoia denentzako den, eta privilegioan bizi garenok ere, ez dakit, kostientzia puntu handiagoa dugun. Ziur behintzat gaur aurkeztu duzun izan harrera proiektua eta zinemaldiarekin egindako elkarlan horrek ekarri dituela fritu batzuk, ekarri ditzala ere gehiago, eta ez dakit. Nik Imanol agurtu horretik badut beste maite dut bat, eta ere maite duta da, ze elegantziarekin egin didan pasapalabra. Baina elegante ere izan behar da. Bai, eta tipo elegantea da Imanol. Raizu, Imanol, besarka da temango dizugu oraintxe, agurtzen zaitugunean, baina uinetatik ere badoala, besarka da hori Imanol-lentzat, eta izango dugu elkarren berriz, tira, gaiari ez diozu, heldu nahi izan momentuz, baina badakit etorkizunak emango digula zurekin aritzeko aitzakian mordoa, eta oraintxe azken minutuetan gurean izan den gaia bezain interesgarri izango diren hainbat heldulekure topatuko ditugula zurekin aritzeko, eta orduan akaso bai, besarkadak virtualki bidali barko dizkizugu, beraz, baliatuko dugu gaurko hau, besarkada fisikoki ere emateko. Mila esker. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Todos los caminos son de arena y las carreteras esperan por ti. Detrás del pañuelo se me quema la esperanza de poder verte reír. Quedan perros muertos en la acera. Soy una flor seca a punta de fusil. Hay un cielo que revienta estrellas y en las cárceles duermen sospechas hoy y los niños juegan a la guerra. Yo soy la raíz de la tierra en que estoy. Quedan hombres muertos en la acera y el futuro tira piedras al convoy. Y la vida amurallada y la muerte es el despertador y la luna tan callada que se pone roja de rubor y el hombre es solo palabras. Se hace viejo cuando sale el sol y la vida que se escapa. ¿En qué vale está tu corazón? Todas las heridas son la misma sangre. No valen trincheras cuando aprieta el hambre. Nunca tus pupilas pueden ser vencidas. Un mundo en silencio es un mundo homicida. Yo le grito al aire que te dé la vida. Los enamorados tan distantes, como están los tanques del sepulcro aquel que guarda las bombas de un gigante que nos acribilla contra la pared. Cielo, ven a verme a la alambrada,
Traigo agua de lluvia para calmar la sed. Y la vida amurallada, y la muerte es el despertador, y la luna tan callada que se pone roja de rubor, y el hombre es solo palabras. Se hace viejo cuando sale el sol, y la vida que se escapa. ¿En qué bala está tu corazón? Keep calm and bigarren kafea. Goizeko 11:21 minutu dira, eta gu bagoaz aurrera, gure hurrengo gonbidatuare aurkeztu behar dizuegu eta aurreratu dizuegu gaur, gurekin izango genuela Esti Urresola. Zer dezu, isiltasunean, triste jartzen dezu bihotza, iluntzen diguzu gogoa, bakardatea. Haizeak negar egiten du, itxasoa mutu gelditzen da zu etortzean, ai gaua. Zer dezu, isiltasunean. Ikusi nuen lehenago ere, baino atzo gauean zinemaldirako egokitzapen ezinbesteko modura hartu nuen berriz ere Esti Urresolaren lehen lan luzean murgiltzeko konpromisoa. Estia du 20.000 espezies de abejas lanak, estia eta ospina ere tarteka, gozoa eta mikatza, leuna eta lakatza, akaso alderak eta hauen bigarren alde horiek sotilak direla ere pentsalezake ikusleak, baina egon badaude, aurrera eta atzerako transizio batean dabil kontakizuna, narrazioa, gaiak berak ere baduen aurrera eta atzerako pausoen oreka eta kontu horretan. Amets egiten de, bihar goizez mundua hobea izango dala. Gazteria trans bat gertu izan duen edonork segituan topatuko dikaragarrizko empatia filmarekin, akaso hau gertu izan ez duenak, ere bai, ez du beste aukerarik uzten 20.000 espeziesek pelikulan murgildu eta pelikula berarekin transiziori egitea, nor zen eta nor zaren horren artean. Askotan aipatu dizuegu, hemen bigarren kafean pelikula, Esti Urresolarekin ere estreinoaren giroan ere aritu ginen, sariak iritsi dira, pozak hartu ditugu, ordenagailuaren parean egon ginen, Oscar sarietan Espainiako zinemagintzan nork ordezkatuko erabaki bertuen gala horretan, Gartxot, Goiure eta Irurok, horrela, estu, ume txikien moduan, ilusioz, eta iritsi da Estirekin lasai eta beste modu batera aritzeko aukera. Zinemaldira iritsi da 20.000 espezies de abejas, baina haze bidea egin duen aurretik, azkeneko zitzen genuenean Esti, bidea hasi berritan zen eta ilusio zeldu zenioten, lehen sariak ere iritsi ziren, gehiago iritsi dira, eta orain etxean, ez dakite zinemaldian lan erakusteak, bapatean ematen dio nolako mugarri bat, eta zuri ere nolabait arnaz bat, esateko, egin dugu hau, hemendik aurrera datorrena, eta hau olako mugarritxo bat ere baote den, egun honetan, ongi etorri Esti.
Egunon, eta berriz ere eskerrik asko zuen sarrerak beti izaten dira niretzat unkigarriak kuerdasekin ere gertatu zitzaidan eta eskerrik asko mimo handiarekin egiten duzuen lanagatik. Bai, niretzat bada mugarri bat, nire bizi esperientzean, ni Laudioarra naiz, baina Donostira etorri nintzen bizitzera duela, 2016, ez dakitzen bat urte diren ordutik, baino... 17, gehiegi. 2016 o 6? Horon zazpi. Ez, 2006an. 17 urte, ondari ginen. Eta etorri nintzen hain zuzen, Ibaian, Euskal Herriko ekoizleen elkartean lan egitera. Praktikak izan ziren horiek, ez? Unibertsitatea bukatuta. Eta praktikak hasi nituen, gero jarraitu nuen bertan lan egiten, baina nire lehen lana izan zen Ibaiarekin batera, zinemaldiarekin kolaborazioan, Euskal Zinearen eguna antolatzea. Eta bertan ibili nintzen ni, antolakuntza lan horietan guztietan begiratzen, hemendik sortzen zen zinema eta zinemaldia bezalako plataforma batean bere lekutxoa zuena, ez? Miresmen guztiz, orduan, bapatean gaur hemen egotea nire pelikula aurkezten, niretzat bada aukera atzera begira bat egiteko eta hausnarketa bat egiteko. Ze ondorio atera dituzu orain arte, bidea dagoeneko desentekoa izan da, esan bezala, sari asko, kritikaren oniritzia, aipatu dut, gazteria transean hainbeste lan egiten duten, hainbeste erakunde, senide, eta ingurukoen feedbackari izan zen duten, ez dakit momentu batuan akaso gehiagitxo ere izan ote den edo pixkate gainartu dizuen filmak utzi duen ahozapore hori edo. Bueno, nola oroar ahozapore hori oso gozoa izan den, horrek ezin zaitu gainezka egin, ez? Horrek bihotza betetzen dizu modu batean, ez dakit, nire amak 6 seme alaba ditu eta beti esan du horrekin ikasi zuela edo amodioa emateko gaitasuna amai ezina dela, ez? Eta ez dela bukatzen, jasotzeko ere uste dut badagoela horrelako zerbait. Igual, oso intensoa izan dena, izan da prentsa eta konpainamendu hori guztia egitea, baina aldi berean hori da bidesaria egin behar duzuna, jende hori guztiaren gana heltzeko, orduan, hor dago oreka. Jendeak ematen dizuna eta zuk ere hor jarri behar duzunaren artean. Aipatu duzu feedbacka gozoa izan dela, nik sarreran aipatu dut baduela eztia, baina tarteka ospina ere topatzen duela. Akaso ezinbestean gertatzen delako, baina pelikulan bai sentsazio eman dit leuntasun hori badagoela, ezta? Badagoela aipatzen duzun amodio hori, pertsonaia batzuk protagonistari transmititzen dioten amodio hori, besteek beste modu batera transmititzen dioten amodioan ere badago ospinetik pixka bat, baina orokorrean gozoa dela, mikatza baino gehiago eta kaso mezuare hori nahi zenuela izatea edo. Bai, nik uste dut nahikoa narrazio ditugula ja, non transidentidadeen inguruan azentoa alderdi garratzetan, alderdi ilunetan eta sufrikarioan jartzen denen, aski ditugula ja, ez da? Bai. Orduan, nik egindako elkarrizketa guztietan, ez, familia hauekin egindako, naizen elkarteko familia hauekin egindako elkarrizketa guztietan, beti hartzen nuen baita ere, ze momentu politak eman zituen ere, prozesu horri aurre egiteak, ez? Eta horietan ere azentoa jartzea importantea zela uste nuen. Pixkat errelatoa konpletatzeko eta baita ere, gure ikusmira eta ikusteko modua errealitate horiekiko aberasteko eta zintzoagoa izateko ere bai, ez da bakarrik leuntzearren, esaten duzun moduan ospinare badago eta horri ere ez diot uko egin pelikulan, baino dizdiratxu puntu hori ere, uda kontua, eguzkia, oso sentsoriala izatea ere nahi nuen, ez? Eta horrek ematen zidan aukera, 8 urteko ume baten ikuspuntuak horretarako gonbidatzen ninduen, ez? Mundua esploratzeko sentsualitate eta sentsorialitate horretatik eta hori guztia pelikulara ekarri nahi nuen. Filmaren inguruan asko hitz egin duzu, asko irakurri dugu, gure aritu gara, baina nahi nituen ez heldu holako gai pare bat.
Baina tira, zinemaldiaren kontestuan kokatuko dugu, plaza oro desberdina da, esti. Ez dakit, ze espero duzuen, gaur bertan bi proiekzio dituzio gerezpanaiz, ez da kursal eta prinzipekoa, eta izango da nolabait esaten ez da berriro jaiotzea, ze bidea oso haundi egin duzue, jaialdi oso handietan, hori ezin dugu bukatu, baina, bueno, zuk zenion bezala ez, etxean, naiz eta pelikula plataforma digital batzuetan eta dagoeneko ikusai dagoen jende asko gorde du zinemaldirako bere itzordutxo hori hemen ikusteko, eta beraz ez dakit ze espero dezuen eta nolako izan daitekeen Donostiako plaza hau edo zinemaldiaren plaza. Ba, nik uste dut, bueno, beti ezin duzu aurre ikusi, ez? Baina bai daukadala sentsazioa oso hemengoa den ekoizpen bat ere bezala sentitzen dela, eta horrek konexio hori indartzen duela publikoarekiko, ez? Eta guztioi gustatzen zaigula gure identitatea, gure kultura, gure hizkuntza pantaila handian ikustea ere, aitortza hori jasotzea ere, zinemaldia bezalako jaialdi batean aukeratua izan delako, beraz, nik uste dut konponente horiek guztiek bai eragingo dutela emozionalitate berezi batean, ez? Guretzat eta publikoarentzat ere. Oso hemengoa den ekoizpen bat bezala hartzen duela aipatu duzu jendeak, oso hemengoa den ekoizpen bat bada, izatez bada. Hori izan zarete, elkarlanean Lara eta Lara Izagirre eta beste hainbat eragile, baina filmak ere kontakizuna bera, gidoia bera ere bada oso hemengoa. Hizkuntzak berak erakusten du, gure diglosia hori, eta hizkuntza berak ere ematen du aitzakia ez, aritzeko, trans prozesu realitate baten zehaztasun eta malgutasunekin dantzan, ez? Eta hor, pentsatzen dute, elebiduna den gizarte batean pelikula kokatzeak eman dizula oso erraminta interesgarria, ez? Bai, ze, identitateetaz aritzen baldin banaiz, hor beti egongo da, identitate edo normaltasun hegemonikoa eta gero bestea, ez? Arau orokor eta handi horretatik eskapatzen den guztia izango da beti bestea. Dela gizonezkotasunaren, edo gizarte patriarkaletik ateratzen den guztia da bestea. Hau da, emakumeok egiten dugun zinemagintza da emakumeen zinemagintza eta ez da zinema, bestea garelako. Eta, beti hegemonikoa eta beste horren artean ere, beste islada batzuk edo errepresentazio batzuk daude, eta kasu honetan, gaztelania da hegemonikoa eta euskara da bestea. Eta niri hainbat arrazoiengatik balio izan zait, alde batetik, narratiboki oso interesgarria eta baliotsua zelako Luziaren pertsonaiarentzat euskeraz hitz egitea, ze genero aldetik ihes egin diezaioke marka eta deklinazioari, ez? Eta orduan horrek askatasuna handia ematen dio inguru berri honetan bere burua aurkezteko, lehendabizikoz, eta nola irakurria den beste aukera batzuk ibiltzeko, ez? Eta gero bestetik, ezagutzen, edo dagoneko ezagutzen du, ez? Izeba hori, baino izeba honekin euskaraz egiten du, eta izeba hau izango da entzutzen pausurik garrantzitsuenak ematen lagunduko diona. Beraz, niretzat ere balio zuen bisualki nolabait bi pertsonai hauek hizkuntza berdina hitz egiten zutela adierazteko, nolabait, ez? Modu simboliko batean ere, ez bakarrik literalean. Baina bai, gizarte azkenean nunbaiten ere irakurri nuen mugen inguruan, fronteren inguruan, biltzen dela biodibertsitaterik handiena. Uste dute Jaio Herreroren liburu batean topatu nuela, eta baita ere bioanistasun hori ere adierazle bezala ere izaten ditu hizkuntzak, ez? Muga baten inguruan hizkuntza asko biltzen dira, eta horrek anistasuna dakar, malgutasuna mundua ikusteko, esateko eta irakurtzeko modu asko. Orduan, gure mugaren alde bietan ematen da historia, ez? Iparralden hasten da, eta geografikoa den muga hori zeharkatzen du familia honek, baina nolabait adieraziz ere muga simboliko bat gainditu behar izango duela bidai honetan. Norbere mugak ere presente daude. Bada sekuentzia bat bereziki, ez, markatua, non gure muga korporala, gure espazioaren muga horiek agertzen diren, protagonistaren manifestazio modura, ez? Oso mugen inguruko pelikula bat ere bada nolabait. Bai, eta ez bakarrik, noski, Luziaren pertsonaiari buruz ari garenean, bereziki
bueno, nik jorratu nahi izan dudan narratiba izan da ispiluen joku bat bezala, non bueno, geroz eta luziago den, ez? Geroz eta bere burua argiago adierazi eta bere buruarekiko zintzoago den, orduan eta gutxiago da bere ama, ez? Bere ama. Orduan eta galduago dago bere ama, orduan eta gauza miserable asko egiten ditu, ez? Pelikulan, orduan joku horretan, ispiluan joko horretan, bere amak ere izango du, bere mugen inguruan hausnartzeko aukera bere alabari esker. Eta hori da aldez aurretik aipatu nahi nuen ura, ez? Nola errealitate hauek ere eman dezaketen ingurukoei bere bizitzari buruz eta bere gizarteari buruz eta hainbat mugei buruz hausnartzeko aukera eta kontziente egiteko batzutan inkontzienteki jokatzen ditugun rolak, hori da. Bueno, zinemaldira iritsi zarete, esan da bezala gaur bi proiektu izango dira, beste biak bihar eta azkeneko bat oraindik etzi izango dena, ikusi dugu, sarrerak dantza egin dutela dagoeneko, eta hori bada seinale ona, ez? Oso gutxi geratzen dira azken bi proiektzio horientzat, aurresalmenta amaitu da, besteetan aurresalmenta eta aurresalmenta ez dena ere bai. Bueno, ikusmira badago, ez? Eta uste hori ere badela, nolabait norberari ezti pixka bat emateko modua edo, ez? Bai, niretzat gauzarik politenetarikoa, ibilbide honetan guztien, izan da zuzen zinemaretoak beteta ikustea pelikularekin. Eta ez jaialdi baten markoan, ze hori gertatzen da normalki, ez? Baina ostegun batean edo igande batean jendeak bidaltzea niri telefonora zinemaretoa beteta zegoelaren argazki bat, horrek oiloipurdia jarri izan dit hainbatetan eta uste dut ez bakarrik zinemagile bezala hori unkigarria delako, baizik eta uste dudalako ere horrela pelikulak ikustea beste esperientzia ezberdina delako eta jendea gure pelikula ikusi baldin badu kondizio horietan, nik uste dut esperientzia gorputza zeharkatzen zaituela beste modu batean, eta ederra da. Azkeneko bat esti eta egin beharreko galdera ere badau, kontatu dut lehen ere ez, nola duela bi egun, aste azkenean, ginen Gartxote Goiuri eta Hirurokortxe ordenagailu parean, bueno, ikusten zer gertatzen zen, ez, Oskarretara bidean izango zen pelikula horrekin. Pentsatzen dut, bueno, borroko horretan egote hutsa ere ez, badela pelikularentzat ikaragarrezko saria, ez du gatu beharzuk esan duzu, bertako ekoizpen bada, ekoizpen xumea nolabait esatearren eta ekoizpen xume batetik pelikula nazioarteko bat, erraldoi bat, unibertsal bat egitea lortu duzue, hori erakusten du, proposamenak berak ez, eta hori dela irakurketa ez, naiz eta, bueno, zuek ere igual egongo zinaten gu bezala, antxe urduri ez. Bueno, ni, arraro baino arraroa, ni joan nintzen hegazkin bat hartzera loiura, bertara heldu eta kantzelatu nintzen, orduan hartu nuen berriz busa Donostira etortzeko, eta Donostira heldu ezain laster mugikorretik ikusi nuen dena, orduan nire... Zure, customer experience eta nola ikaragarri hona izan. Ez, baina egia da, nolabait nik Oskarren kontua hain urrutiko zerbait bezala ikusten nuen, ez bakarrik ez nuelako nire burua pentsatzen horra heltzeko gai, baizik eta kualidade aldetik ere zelako beste esparru bat eta beste batzutan hain gehiagizkoa ze kasi ezin duzu ez da zure gorputzarekin lotu, ez? Orduan ez nuen traumatikoki bizi. Osea, beste, gertatu zen zerbait, esaten duzu moduan horrek ezin du inolaz ere zapustu edo itzaltu bizi izan ditugun esperientzia ikaragarriak, ez? Eta ezin gara horrekin. Askotan edabidetan sortzen den ere run hori guztiak ez du laguntzen pixkat bereizten sariek daukaten benetako garrantzia eta paja eta nola da, lastoa eta alea. Eta alea ondo bereizten, ez? Eta batzutan ematen du lastoak daukala pisu gehiago alea baino, ze alea oso txikia da eta topatu behar da, baina ez dago hor alea.
Gaur arratsaldeko 7:04 kursalen, 8 gutxitan Printzipen, bihar eta etzi ere bestelako saioak, etzi da mure bai, bueno, tira, bihar eta etzi barkatu, ez Urresola gozatu, zinemaldiaz izango duzu aukera ez, horrelako pelikula sentikor bat jendearen hurbiltasun horretan ere nolabait bizitzeko, zure oso ingurukoen oso gertutik bizitzeko, eta uste dut hori ere oso ederra izango dela, beraz, gozatu, datozen egunak, eta alde neurrian kazetariok ez dizazugula kaka gehiagi eman, eta gehiagi atera berez gozagarria behar duen egun hauen girotik. Bai, eskerrik asko zuei, benetan. Izan ondo. Ni esker. Maialen lujan bioren azken puntuetan, ziegi diren beldurretan, gure amonaren eskutuko haienetan, Maurizia zenaren irrintzietan, etaren ondoren goetan, Maurizia zenaren irrintzietan, Jarrik askoak, horren zuten da kling-klang kling-klung, osondo. Katxipumkrek. Goizeko 11:41 minutu eta Edurne Azkarate segituan gurekin izango dugu. Baina tira, Edurne etxeritzen den bitartean eta labur-labur gartxo, Toiana, zer sortzen dizuezuek aurtengo zinemaldiak? Ez zola orokorrean, baina, bueno, zer daukazu ikusteko gogoa edo zerbaitek atentzioa ditutu dizuen? Bueno, nire atentzioa ditzen dit, orain txaipatu duena ere, nola askotan, mezu eta, leheno aipatzen genuen arira pixkatez, sorkuntzalana dago eta gero sorkuntzalan hori biltzen duen, ez dakit nola ditu, ekosistema hori, nik ikusle bezala sufritzez dudana, baina hemen euren pelikulak aurkezten ari diren langileak seguramente sufrituko dutela. Beraz, deigarria lehenengo egiten zait hemen zinemagintzaren inguruan sortzen den kojuntura guzti hori, ez? Gauza positibo eta negatiboekin pentsatunet. Maila pertsonalean, bueno, dauzkat horrela fitxatuta, lagun batek sorpresa gisa hemen parean daukagun kartel puska hori, bueno, anuntziatzen ari den pelikula ikustera gonbidatu, no? Bihar, La Sociedad de la Nieve, J.A. Bayonaren film bat, benetako historio unkigarri batean oinarrituta, eta bai posterra irakurtzen ari naiz. Eta gero ere, daukat musika zale naizen enean, eta naiz eta ez izan bere ez gorrotatzaile, ez lover sutsua, daukat kuriosidadea... Polemika dago hemen ja beraz. Daukat erdibidean nago, normalean gauza guztiekin bezala, daukat Tangana jaunaren dokumentala ikusteko gogoa, oso BTS eta Behind the Scenes zalea naizelako, eta alako magnituda duen produkzio musikal baten atzean zenbat langile dauden eta ze funtzionamendu dauden ikusteko interesa daukadala, benetan bere auto edo zer dela ere, baino figura goresteaz aparte, badukat atzean teknikoki eta gauzak nola funtzionatzen duten ikusteko gogoa. Eta gero, ez dakit asmoa daukat ere azkeneko orduan zerbait ikusteko, sorpresa bat hartzeko, baina hoixe nire asmoak Tangana eta Sociedad de la Nieve, oaingo zinegu. Eizu, 17 minutu dira amabitarako, joango gara kontatzen gu geu ere zer dan zinemaldi honetan mugitzen gaituena, baina gure gaurko protagonista, azken protagonista, amabiaia gerturatzen hasi direlako ere, aurkeztu behar dizuegu orain. Edurne Azkarate, Oion, aktore eta sortzailea.
Bosgarren denboraldiko lehen kafe hutsa hartuko dugu gaur. Goizeko lehena nirentzat, batentzat ere lehenengo oraindik hartzeke eta beste batentzat agian hirugarrena litzateke, baina bueno. Eta Donostiako zinemaldian gaudenez, zinema eta arte eszenikoak primeran uztartzen dituen luxuzko gonbidatua dugu gaurkoan. Estreinatu zenetik, arrakasta bikaina izaten ari den Irati filmaren protagonista da. Oraindik ikusi ez duenak, Donostiako zinemaldian berriz ere ikusteko aukera izango duena. Eta baita, bere musikarekin gozatzekoa ere. Bihar larunbata Belodromoan egingo den kontzertu berezian, bere musika entzuteko aukera ere izango baita. Bihar bertan, aurkezpen eta solasaldia eskainiko dute Printzipe aretoetan arratsaldeko 7 eta 4 denean, baina Edurnek ez du bertaratzerik izango. Zeo zertan dabil, baina ez dakit zertan antzezlanaren udaosteko biran murgilduta daudelako dagoeneko. Kasualitate, bihar bertan Donostiako Gazteztenan ikusteko aukera izango dugu arratsaldeko 7:30. Edurnek txikitatik oso gustuko izan du irudimena erabiltzen duten jolasetan aritzea, ikuskizunak sortzea, joko fisikoak, beridanik erakarri du asko abstrakzioak eta sortzeko gaitasunak. Nera bezaroan hasi omentzen antzerkia ikasketa izan zitekela pentsatzen. Eta horrela, 2011 eta 2015 urteetan, Valladolideko Gaztela eta Leongo Arte Dramatikoko goi maila eskolan aritu da interpretazio ikasketa burutzen. Baita 2013 eta 2014 ikasturtean Bratislavan ere, Eslovakian. Ordutik antzerkia izan du bidelagun. Bere jatorri profesionala hori bera da, baina aipatu bezala Irati filman protagonista dugu. Eta telebistan ere webserietan ikusteko aukera izan dugu. Txoministaken, Gutuberraken, edota telebistan aurkijokoa saioko aurkezle izan zen, edota Irutxolon ere aritu zen. Valladoliden bertan hasi zen antzezlanetan parte hartzen. Pako Azorinen Otelo lanean esaterako. Polonian ere Transmisja eta Gen lanetan aritu zen. Eta behin Euskal Herrira itzulita, bira ezberdinetan ikusi ahal izan dugu. Kafkan, Zaldi Urdina antzezlanean, edota aipaturiko Zeo zertan dabil, baina ez dakit zertan lanean. Gainera, arrakasta handia izan duen album lanaren zuzendaria ere bada, baita Formol laborategiaren sortzailetako bat ere. Esan bezala luxua da gaur gurekin aritu akaso denbora askorik izango, baino hemen dugu gurekin, eta pelikularen proiekzio eta antzezlanaren prestaketen artean tartetxo hartu du guretzat. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera Edurne Azkarate sobrino. Mi esker, kaixo. Joa, ze errepasoa. Bai, ni estresatu naiz. Ni nekatu egin naiz. Gainera gaztatu naiz, zen denbora ikusten nuen, eta esaten nuen. Egon da momentu eta grabatuta dago, behin izarorekin atera genuen oso, millennial izango nahi zen jo. Hau, stikerra da edo bestea da. Irudia oso motxa denean, horri nola itzen zaio. Gifa. Gifa atera genuen bere, olako aurpegi mitiko batekin, eta uste dut gaur, oianak aipatu duenean datu bat Edurne jarri duen aurpegia. Gifa dagoela hor. Bai, gifa badaukagula hor, bialiko dizu, bero. Bale, bai, zeragarri. Aizu Edurne, lehenengo galdera nik egiten dut tarte honetan, eta gero oianak hartzen du guztia, baina galdera da, kafe hutsa izena duen sekzio honetan, bigarren kafe izeneko saio batean, ea kafe zalea bazaren ala, ez? Bai, naiz. Berandu hartu nuen tren hau, igual hasi nintzen kafe hartzen igual 20 urterekin edo, baina jazta, ohitu naiz, erori naiz, behar dut, goizetan funtzionatzeko hartu dut bat oraingoz. Berandu bada ere, ongi etorri kafe zaleon parrokia ontara. Mi esker. Eta tira oiana dena zutzako, Vale. Bueno, nik aipatu dut txikidatik izan duzula zaletasun handia, irudimenezko jokoak eta egitekoa, sortzekoa. Nola gogoratzen dituzu txikitako momentu horiek? Bueno, ni alaba bakarra naiz. Nire bai, begira. Orduan, uste dut horrek, eta bageneukan etxeaz gain baratza. Eta orduan nik uste dut hor etxea eta baratzaren arteko barraskilloekin jolasak eta baloiak eta panpinak eta horrelako gauzak asmatu behar nituela, askotan bakarrin nengoela, beste batzutan lehengusuekin edo lagunekin. Baina nik uste dut horrek asko xaxatu zuela nire irudimena, ala beharrez. Eta uste duzu gaur egun txikiek eta badutela horrelakoetan aritzeko joera hori, edo uzten diegu irudimena
aske erabiltzen, edo esango zenuke, igual pixkat mugatu egiten ditugula guk ezartzen ditugun, edo helduek ezartzen dituzten beste patroi batzuekin eta. Bueno, segurazki gauza asko hobetu egingo ziren, baina beti da garaiona asperdurari oda bat egiteko, eta berriro ere nik uste dut ekarri behar dugula hori gogora, zeinen garrantzitsua den guztiontzat, eta umeentzat ere bai, noski, aspertzea hor okurritzen zaizkizulako gauzak, eta hor garatzen direlako bizitzarako gaitasun edo eskil oso oinarrizkoak. Zuk erabaki zenuen Valladolidera ikastera joatea, zerk eraman zintuen erabaki hori hartzera, eta Valladolideko eskola eta gero Bratislavako aukeratzera? Bueno, Valladolidera joan nintzen, zeren arte dramatiko eskoletan sartzeko egin behar dituzu proba zehatz batzuk, ez du balio selektibidadearekin. Orduan hor egin nuen lehenengo proba eta hor geratu nintzen bildurra neukalako bestereku batzuetan ez hartu eta antzerkia ez ikastearena. Orduan horla izan zen, bizitzak naraman lekura, nik bai guztiari eta ara nijoa. Eta gero Bratislavara joan nintzen, oso erakargarria egiten zitzaidalako Europako ekialdeko mundu hau, eta aukera izan nun Erasmus bat egiteko, eta bidaiatzea gustatzen zait, eta, bueno, hala erabaki nun. Eta antzerki ikasketen inguruan esango zenuke ezberdintasunak sentitu zenituela Valladoliden ikasitako horretan eta Eslovakiako sisteman edo? Bai, nik uste dute ekialdean daukatela beste herentzia mota bat ikuskizunekiko, artearekiko, kirolarekiko inkluso ere bai. Igual pixkat herentzia sovietikoa izan daitekena, baina aldarri bezala bizitzen dituzte arteak eta prestigio oso handiko ogibideak dira. Eta jendeak ere bai oso normaltasun osoz beraien egunerokotasunean oso barneratuta daukate kultur kontsumoa, ez? Eta oso jarrita daude beraien hirietako fitxaje berrietan, eta zein konpainia dagoen, eta zein antzesle bertan, eta bueno, horrek ere zabaldu zean begirada desente gure ogibidearekiko, zeren hemen igual pixkat ibiltzen gara ertzeetan. Hori galetu behar nizun, hemengo egoera zentzurretan nola ikusten zenuen. Hainbeste irikitzen gara kulturara edo badugu begirada hori, han bezalakoa edo... Nik uste dut desorekatuta dagoela, zeren pertsonalki eta ingurura begiratzen badut ere, uste dut denok gaudela konektatuta kulturarekin, denok erabiltzen dugula, dauzkagula gustuak, oso kritikoak garela, badakigula bilatzen, gauza oso arraroak ikusteko gai garela, eta beste leku batzuetan bilatzekoa bertakoa ere bai, jendeak badu joera eta gure bizitzaren parte da, ez? Eta gero ogibideari begiratuta edo, igual hor dago desoreka, ez? Ez gaude hain ondo kokatuta gizartean edo ez gara gai ez da ere elkarrizketa batzuk sortzeko pixkat sistema hau eramaten dutenekin gure beharrak kontutan hartzeko, eta hori sentitzen dut, oraindik lan bat egiteko dagoela. Hor, badaude kaso Edurne, gure ekosistema honetatik ateratzen gaituzten pertsona horiek, ez? Ni kuadrillako segunde jenderekin hitz egin dezaket musikari, antzesle, aktore, zinema zuzendari edo, ez? Batutaz, eta konturatzen naiz, guretzat, ez? Oso ekosisteman gauden ontzat, oso ezaguna den jendea, pauso bat arago, gure kuadrillan, atxaldeko zazpitan, ja ez garela, ez, edo ez direla, ez? Eta hor, uste dut badagoela, ez olako, arrakalatxo bat, ekosistematik gizartera batzutan, ez? Bai, eta gainera, geroz eta gehiago bakoitzak sortu dezake bere ekosistema, ez? Eta orduan, egon daitezke inframundu edo planeta desberdinak, adibidez, euskal kulturan ibiltzen baldin bazara, jende bat ezagutuko duzu, baina hori, zure kuadrillako beste norbait ibiltzen baldin bada, heavy metalaren munduan, baina ez euskal zinemagintzaren munduan, beste jende bat ezagutuko du, eta beste jende bat ez. Eta hor, aber non topatzen ditugun gure planetak orbitan elkarrekin. Nik aportazio bat egitarren lehen hori off-record aipatzen nuen, niretzako hor, afera horretan igual pauso handiena eman behar dela herri txiki bat izanik, badirudi kulturala arloan hemen denontzakotasun horren baitan funtzionatzen dugula, eta positiboa da, baina kaso, Edurnek aipatzen duen bezala, lana dago, azkenean anitza den, edo anitzak diren txoko, eragile, eta guzti horiek lehen lerroratzeko, ez? Ez bakarrik ofizioak merezi duelako, baizik eta gizartearentzako ere aberasgarriagoa izango litzakelako, ez? Horre, aipatu dezune Bratislavako adibidea, ez? Nolan pertzepzioa baden
bueno, hauek zeo zertan dabiltza, baina badakite zertan, eta duina da, eta nik hor identifikatzen eta kaso erronka haundina egin behar dugu, denontzakotasun horren baitan ere, ez dakit ertzak lehenengo loratu eta anitza den hori lora dadin, ala izango gara pixkate eslobakoago, edo ez dakit nola esan, baina bai. Nik gauza askori buruz galdetuko nahiko nioke, baina uste du denbora askorik ez dugula izan eta Gartxotek ekarri du pixkat eta ekarri ingo dugu. Zeo zertan dabil, baina ez dakit zertan, gaineralen izenburuei buruz aritu gara. Uste dut antzezlan honen izenburua ere berezia eta esanguratsua edo pizten dula zerbait. Eta Oierri entzun diot elkarrizketa batean Oiergilen aritu da zuzendaritzan. Eta izenburua edo historia hau datorrela programatzaileen arteko elkarrizketa batetik edo konta iguzu pixka bat nondik abiatu do sortu den. Bueno, niri ere kontatu ziaten, baina bai dirudienez programatzaile batek edo kultura eragile batek beste bati galdetu omen zion ea Metro Kuadroka konpainiakoak bazuten beste antzezlanik edo zerbaitetan ibiliko ote ziren datorren denboraldian, eta orduan besteak erantzun zion baietz berak entzuna zula zeo zertan dabiltzatela, baina ez dakila zertan. Eta orduan, lehenengo programatzaile honek pentsatu zuen, ze ona, antzezlan hau ekarriko dut, baina antzezlan hori etzan existitzen. Eta orduan, Metro Kuadrokako lagunek erabaki zuten existitu behar zela, eta izenburu hori zeukan antzezlan bat sortu behar zela. Eta alaxe egin duzue, Oiergilan aipatu dut eta Marina Suarez Ortiz de Zarate ere bera zuzendaritzan eta aktore lanetan zuzeu Maite Aizpurua eta Javier Barandiaran. Familia ereduen inguruan hitz egiten duzue, oker espanago improbisaketetatik abiatu edo sortzen joan da eta hortik idazketara eta pasada. Konta iguzu pixka bat nola izan den sormen prozesua eta gero pertsonai asko ere egiten dituzu eta pertsonai horiek nola izan den gorpuztea edo sortzea. Bueno, hasieratik sormen prozesua bai improvisazio edo horietatik sortzen da, baina hauek badaukate ja metodologia jakin bat edo adituak dira improvisaketetan, ez? Eta orduan badakite pixkat planteatzen txiki park bat non zu sentitu zaitezken aske, eta ez duzun pentsatu behar zertan ari zaren, beraiek kanpo begiradaren bitartez ari direlako jasotzen, eta espreski ere bai prestatu dutelako txiki park zehatz bat jakiteko aber zer nahi duten atera hortik, ez? Orduan oso askea izan zen, eta gero horren gainean kanpotik egiten da idazketa bat. Eta bai, familia izan zen pixkat oinarria edo gai orokorra, eta gero ere argi zeukaten nahi zutela jolastu beraien betiko poetika bisual horrekin, kolorekin, argiarekin, gorputzekin eta gorputzak duen esan nahi guztiarekin. Eta beste alde batetik nahi zutela mundu poetiko hori nahaztu, beste kontrako poetika batekin dela hain zuzen ere sitcomaren poetika, ez? Hain ezaguna eta hain gure etxeen barruan dagoen kode hori dela, ez dakit, Big Bang Theory edo Friends edo alako serie estatu batuar kode hori, barren latatuekin eta horrela, ez? Eta orduan hor sortzen da kontraste bat non absurduaren unibertsoan zentzua daukan, honek guztiak, eta bai, hausnarketa bat da, badauka ere bai niretzako zentzu ezakit sakon bat, eta badauka ere bai barre eragiteko gaitasuna, eta orduan uste dut jendea ez dela desengantzatzen, osea jendea dagoela deskubritu nahian zer gaitik den hain egiazkoa gauza arraro hori. Eta zure kasuan, pertsonaien sorkuntza hori nolakoa izan da? Okerzpanago prozesuak dira askotan zuerak hartzen zaituztenak edo gustuko dituztenak, nola izan da pertsonaia hauek guztiak sortzea? Bueno, ni neunago lanean batez ere leku poetikoagoetan eta zeren batez ere testuak eta gure gandik datozen material batzuk dira, baina, klaro, sitcomera bueltatuz, gero badaude beste pertsonaia oso eraiki hoiek
zuzenean ikusi eta jakin behar duzula zer diren, eta horiek oso zehatzak izan behar dira, divertigarriak izan dira lantzen, zeren oso kanpotik barrurako bidaiak dira, ez? Eraiki kanpotik zer behar dugu ikusi. Sitcom batean atea ireki, pertsonaia bat sartu eta ja badakizu. Nolakoa den, ez? Eta hori izan da, beste pertsonaia eratzeko beste modu bat oso divertigarria, oso jantzitegitik, Idoia Beratarbidek egin duena, oso ekintzatik, gorputzetik, eta horiek igual ez dira hain sakonak, esango dugu, baina ematen dute, zabaltzen dute begirada. Edurne Azkaratek akaso ez zuen esperoko zinemaldiaren baitan ona guk ekarri eta Irati filmagatik ez galdetzea. Baina agurtu beharrean. Agurtu beharrean gara, beraz Edurne Azkarate mila esker eta lasaiago ere kafe hartzeko aukera izango dugu. Tolosako gure laborategian kafea zuzenen ateratzen dugu, eta hori izan dadila akaso zu erakartzeko aitzakia bat. Zoragarri, mila esker zuei. Izan ondo, agur! Agur! Keep calm and bigarren kafea.